saiatu ziren senatuan. Lomce legeak ez du sinestarazi nahi diguten hezkuntzaren hobekuntza ekarriko. Jada, merkatuen menpe dagoen hezkuntza burgesiaren interesen araberako eredu kapitalista gordin batera eramango du. Eraso hauen aurrean, ikasleok antolatu eta gure etorkizunaren alde batasunez borrokatu behar dugula uste dugu. Hori dela eta, gaurko gauean, hemendik aurrera Gasteizko kampuseko asanblada izango denaren oinarriak antolakuntza, borroka moldeak eta komunikazioa ezarri genituen Letretako fakultatean buruturiko itxialdi batean. Asanbladan izandako eztabaidakin, ikasleok herritik eta herriarentzat den benetako hezkuntza publiko batek izan beharreko puntuak adostu ditugu. Hezkuntzaren doakotasuna. Tasak eta hezkuntzarako beharrezkoak diren gastu guztiak bermatzea, garraioa, etxebizitza eta materiala. Hezkuntzaren publikotasuna. Unibertsitate publikoan enpresa pribaturik ez egotea, herriak kudeaturiko zerbitzuak. Ikasleon parte hartzea. Hezkuntzan erabakiak ikasleok hartu behar ditugu. Talde minorizatuen integrazioa. Alde batetik, hezkuntza feminista izan behar da, eta ez ditugu jarrera patriarkalak onartuko. Bestetik, hezkuntzan rasismoa eta lehiakortasuna ezabatu behar dira. Ikasle presoen egoerari erreparatuz, ikasteko dituzten zertasunakin bukatu behar da. Azkenik, xenofobiarik gabeko unibertsitatea behar dugu. Kultura eta nazio ezberdineko ikasleok elkartasunez bizi eta ikasi dezakegu. Euskarari dagokionez, ibilbide akademiko osoa kalitatezko euskaran egiteko eskubidea defendatzen dugu. Horretarako ikasgaiak, materialak, apuntea eta zerbitzuak euskaraz bermatu behar dira. Masifikazioarekin bukatu eta ikasleria antolatzen utziko dituen ordutegi trinkoak ezarri behar ditugu. Eta hurrengo asteazkenean, 7etan, ikasleok Letretako jolean bilduko gara, oinarri hauek lortzeko borrokabidea adosteko eta lehentasunak finkatzeko. Deialdi hau Arabako kampuseko ikasle guztiari zabaltzen diogu, etorkizuna defendatzeko ikasleona baita. Gora ikasleon borroka! Depuis un bout de temps, car qu'est-ce qu'on attend pour se mettre debout et foutre le bouc dans la race? C'est tout ce qui